67 koronavirus kasu berri atzeman dira Nafarroan azken egunean. Positibo tasa 3,5 dago. Arrotxapea eta Baltierran erregistratu dira 8 kasu. Nafarroko gobernuak aurrera egin du trafikoaren bide segurtasunaren eta espetxe osasunaren eskumenen transferentzietan. Nafarroak salbuespenak proposatu dizkio Frantziari inguruko biztanleentzako mugako pasabideen itxieran. Nafarroko gobernuko presidenteak bat egin du Nafarroko parlamentuak Mikel Zabaltzaren heriotza argitzeko egin duen eskariarekin. Nafarroko ikastolen elkarteak eta sortzenek kontseiluaren babesarekin kanpaina bat jarri dute martxan. Nafarroan bizi diren etorkinak gonbidatzeko euskara topaleku izan eta haiekin bidea egitera. Adin txikiko migratzaileen hezkuntza bizikidetzarako Rasmia proiektua aurkeztu du hezkuntzak. Nafarroko gobernuak omenaldi terrorismoaren biktimen Europako egunari. Iruñeko zezen plazan terrazak ezartzea aztertuko du Iruñeko udalean. Gaur ospatuko den COVID batzorde berezian udal taldek 2 proposamen jasoko ditu. Arrotu LGTBI zentroren aurrekontuan 135 biko murrizketa egin dute Navarra Sumak, eta hori dela eta LGTBI mugimenduak protesta egin dute. Zabali dago natura sentitzea programan izen emateko epea, zeinak jarduera gidatua eskaintzen dituen ikastetxetatik hurbil dauden berdegunetan. Ostegunean 1907 PCR eta antigeno froga egin ondoren 67 kutsadura berri atzeman dira Nafarro osoan, baina bereziki Iruñerrian. Positiboen tasa 3,5 dago, unionetan beti ere 5 bera eta hori oso garrantzitsua da. 2 COVID heriotza berri izan dira azken ordutan. Arrotxapea eta Baltierran erregistratu dira 8 positibo, jarraian Korella, Txantrea eta Donibane auzoan 4 kasurekin. Bestetik, 24 orduotan Nafarroko 42 ikasle sartu dira konfinamentuan. Egun, sare publikoko zein pribatuko haur eta lehen hezkuntzako 529 ikasle daude bakartuta. Guztien artean 0,85. Bizikidetza talde egonkorrei dagokionez, 17 ikastetxetako 27 taldetako ikasleak daude bakartuta. Guztien artean 0,77. Konfinamenduan sartu dira Iruñako San Jorge ikastetxeko lehen hezkuntzako 6. mailako 19 ikasle eta Bustintxuriko lehen hezkuntzako 3. mailako beste 23 ikasle. Remirez Nafarroko gobernuko presidente ordeak ostegunean iragarri zuenez, asteazken arratsaldean jaso zuten lurralde politikako ministeriotik Nafarroko trafikoaren transferentziari buruzko dokumentazio teknikoa eta horrek atzera ezinezko moduan aktibatzen du transferentzia horrekin amaituko den prozedura legala eta administratiboa. Remirezek gero abairen ahozko galdera bati erantzun dio parlamentuan. Trafikoaren eskumena Nafarrori eskualdatzeari buruz eta mugarri bat dela esan du. Diskrezioan, elkarrizketan eta bi gobernuen jarrera eraikitzailetan oinarritutako lanaren emaitza. Kontseilariak azaldu duenez orain hasiko da dokumentazio teknikoa jaso ondoren alderdi teknikoenak zehazteko lan zorrotza egiten. Konpetentzia jasotzea bezain garrantzitsua delako konpetentzia eraginkortasun eta efizientzia baldintze egokietan eta baliabide nahikoekin transferitzea. Azaldu duenez, datozen egunetan, Txibite presidenteak eskatuta Nafarroko transferentzien batzordea deituko dute. Transferentzien egoera azaltzeko eta kronograma alden neurrian aurrera egiteko. Blanca Regulez gero abaiko parlamentariak aridera zituenez pozik daude asteazken hontako albistekin. Konpetentzia honetan jauzi kualitatibo bat da esan du. Hemendik aurrera konpetentzia hori gauzatzeko egin beharreko ekintzen kronograma bat argitaratzea gustatuko litzaiguke esan du.
Sergio Pérez García Nafarroko Gobernuko kanpo ekintzarako zuzendari nagusiak Enrique Spitz Pirinio Atlantikoetako prefetari eskatu dio kontuan har dezala Frantziak ezarritako mugako pasabide jakin batzuk ixteak inguruko biztanlei eragiten dien kaltea, eta salbuespena kontuan hartu ahal izatea proposatu du. Kanpo ekintzarako zuzendari nagusiak Pirinioz gaindiko konferentzia Atlantikoak egin du eskaera. Nafarroko Gobernuko presidentea bat egin du Nafarroko Parlamentuak Mikel Zabaltzaren heriotza argitzeko egin duen eskariarekin. Guardia Zibilak atxilotu ondotik intxaurrondon torturatuta hiltzela dioten audioak argitaratu ondotik. Nafarroko Parlamentuaren osoko bilkuran gero abaik egindako galdera bati erantzunez, presidenteak esan du gobernuak bere egiten duela parlamentuan aho batez onartutako adierazpena. Nafarren sentimentuaren isla eta gobernuak bat egin eta pensamentu hori partekatu besterik ezin du egin. Gobernu buruak azpimarratu duenez, gai honetan lortutako adostasuna biktimen gaiarekin zerikusia duen guztia lantzeko moduaren adibide ona da. Horregatik guztiok adostasun horren alde lan egin dezagun eskatzen dut memoria demokratikoari eta memoria historikoari dagokienaren alde. Hori izango baita gai bati heltzeko modurik onena. Nire iritziz herritarrentzat oso sentibera delako eta inork ezin duelako horren aurrean profili jarri. Elkar bizitzaren, memoriaren eta adostasunaren alde lan egin dezagun, horrela bakarrik egin ahal izango baitugu aurrera gizarte gisa eta erakundeen kalitate demokratikoa hobetu, esan du Txibite presidenteak. Uxue Barkos gero abaiko bozera mailak adierazi duenez, Mikel Zabaltzaren familiari 35 urte ukatu egin zaizkio egia, justizia eta erreparazioa. Semearen eta anaiaren bizitza kendu eta gero desagertzeko unean azalpena bilatzeko orduan tratu arduragabea jasondoren eta epaitegiek ziurtasun moralak argi eta garbi adierazten zuena frogatzeko gaitasunik ez zutela ikusi ondoren, Zabaltza familiarekin eta Nafarroko gizarte osoarekin zorra dago. Aurten ohi baino beranduago apirilean zabalduko da helduren ikasturterako aurre matrikula egiteko epea eta euskeraren aurkako erasoak ugaritzen ari diren honetan, ikastolen elkarteak eta sortzenek inoiz baino beharrezkoagoa ikusi dute familia bultzatzea ikasleak erdigunean kokatuko dituzten euskarazko hizkuntza ereduen aldeko autua egitera. Izan ere aurten euskera bideak ez du D ereduaren aldeko kanpainarik antolatu. Aurten migratzaileengana jo nahi dute bereziki eta haiekin bidea egitera gonbidatu. Topaleku bilakatu dezagun euskera adierazi dute eta euskeraren aldeko apustu egin dezagun beti ere denon hizkuntzei eta kulturei bere leku emanez. Salatzen dute etorri berrientzat harrera eta egokitze planik ez direla bideratzen ari erakunden aldetik eta euren seme-alaben hizkuntzek eta kulturek zer nolako garrantzia duten beraien heziketa prozesuan eta garapenean horregatik eta euskara hizkuntza gutxitu izanik haiekin batera bidea egitera gonbidatu nahi dituzte. Antolatu duten kanpaina 2 jarduera nagusi izango ditu. Bideoak migratzailea beraien hizkuntzetan beraien komunitateari bideratutako mezuak grabatuko dute, bestea beste latinoek, bulgariarrek, senegaldarrek, extremaduratarrek, ijitoek. Mai inguru batera izango da, D ereduan iren inguruko dauden beldurrak eta zalantzak argituko dituzte, zenbait aditu, Paula Casares, soziolinguistika eta Nafarroko Unibertsitate Publikoko irakaslea, Richard Wendy, formatzaile eta ingles irakaslea, Txaro Etxetxipia D ereduko irakasle erretiratua, Maria López neurozientzian doktorea, terapeuta eta aurren burmuinaren garapenean espezializatua eta Iñaki Eizmendik izarte langilea. Mai inguruan Soingo kulturgunean Loza kalean izango da martxoaren 17an arratsaldeko 6tan. Aurrez aurre edo YouTube bidez ikusteko aukera eskainiko dute. Nire gurasoek ez dakite euskaraz, baina gu ikasteko euskara ez dugu arazorik izan.
Hezkuntza Departamentuak Rasmia Nafarroko ikastetxe publikoetan adingabeko migratzailei harrera positibo egiteko jarrerak sustatzea helburu duen proiektua aurkeztu du. Proiektuak ikasleak gai horren inguruan sensibilizatzeko helburua du eta lehen hezkuntzako 5. mailatik gorako ikaslei zuzendutako unitate didaktikoak banatuko dira. Proiektuaren izena Rasmia adieratik dator eta RAEren arabera enpresa bat zabaldu eta mantentzeko adorea eta irmotasuna bezala definitzen da. Nafarroan hitz hau oso erabilia da lanerako adorea, irmotasuna, indarra eta borondatea esan nahiarekin. Rasmia 5 minutuko bideo dokumental batetik abiatzen da bere zuzendaria David Seron gazte nafarra izanik. Bertan 2 adin txikiko babesgabeek Lazen Ben Abesalan eta Ignacio Gomez foru komunitateko egunerokotasunean bizi dituzten xehetasunak kontatzen dituzte. Euren jatorriaren eta bizi izan dituzten migrazio eta harrera esperientzien gainean horrekin batera, 6 eta Transpirenaika Sozial Solidaria elkartek gizarteratze arloan egiten dituzten ekintzak azaltzen dira. Bideo honekin batera ikasgeletan edukia lantzeko unitate didaktiko bat eranstea da. Irakasgaietako edozeinetan saio batean edo bitan landu alden material bat da, argitu du Maria Jose Cortesek. Ekimen honek heziketa jarduera eta soziokomunitario bateratzen ditu adin txikiko migratzaileen errealitatea ezagutzera emateko eta haiek ikasgeletan sartzea lortzeko helburuarekin. Proiektuak Hezkuntza Departamentuko inklusio berdintasuna eta elkar bizitza zerbitzuaren eta adin txikiko hauek babesteko lanean jarduten dire. Eta 6 eta Transpirenaika Sozial Solidarioa elkarteak bezalako entitaten parte hartzearekin kontatzen du. Elkarte hauek Nafarroko Gobernuaren migrazio politiken departamentua finantzatzen duen material divulgatzailea eskura jarri dute. Mis padres, hermanos, sobrinas que están creciendo sin poder verlo. Y dije una manera de entender la vida, de relacionarme, y también dije mucha ilusión. Maria Txibiten Nafarroko lehendakaria terrorismoaren biktimen Europako egunaren harira egindako ekitaldi batean izan da eta foru exekutiboren babesa eta elkartasuna adierazi die biktimei. Baluarte plazako biktimen monumentuaren aintzinean Nafarroko Gobernuak adostutako adierazpen instituzionala irakurri du. Exekutiboak terrorismoaren biktimen eta haien familien duintasuna eta oroimena bortxatzen duen edozein ekintza gaitzesten du eta giza eskubideen errespetuaren kultura bultzatuko du. Ana Ollo herritarrekiko harremanetako kontseilariak irakurri du adierazpen hori euskaraz. Ekitaldia minutu bateko isilunearekin hasi da eta Nafarroko erakundetako eta biktimen elkartetako ordezkariak bertan izan dira. Hain zuzen ere, foru gobernuko kontseilariek hartu dute parte, ez nahola, kontseilariak izan ezik, ezin izan baitu bertaratu arrazoi personalengatik. Unai Ugalde, parlamentuko presidentea, Inma Jurio, PSN-etik, Mayorga Ramirez, EH Bildutik, Ramon Altzorriz, PSN-etik, Uxue Barkos, Geroa Baitik, Mikel Buil, Podemos aldugu, eta Marisa de Simón Izquierda bertan izan dira. Martxoaren 11 terrorismoaren biktimen Europako eguna da. Hori dela eta, Nafarroko Gobernuak honako adierazpen instituzionala hau onetsi du. Adierazi nahi dugu indarkeria terrorista, bidegabea eta legez kontrakoa izateaz gain, giza eskubideen urraketarik latzena dela eta demokraziaren eta bizikidetzaren aurkako mehatxua larria. Jarraituko dugu babesa eta solidaritatea eskaintzen eta den Jamaika-Emeren eta beste organizazio terrorista batzuen biktimei haiekin eta haien ordezkari diren elkarte eta entitateekin lan egitean egia, justizia eta erreparaziorako dituzten eskubidea gauzatu daitezen eta horrelakorik errepikatuko ez den bermea izan dezaten. Arbuiatzen ditugu terrorismoren biktimen eta horien zenideen duintasuna eta memoria urratzen dituzten ekintza guztiak. Terrorismoaren biktimen lekutukotasunak, bizipenak eta gogoetak dokumentatu eta zaindu behar dira ahantzi ez daitezen eta biktimekiko empatia eta hurbiltasuna zabaldu dadin. Hezkuntza programa berriak bultzatuko ditugu
honako balio hauek dituen kultura bat bideratzeko. Giza eskubideekiko errespetua, indarkeriaren zilegitasunik eza, biktimekiko empatia eta bizikidetzatzeko gaitasuna. Iruñeko zezen plazan terraza jartzea aztertuko du Iruñeko udalak. Gaur ospatuko den COVID batzorde berexian udal taldek 2 proposamen jasoko dituzte. Plaza inguruan 5 karpa jartzea proposatzen du Navarrasumak eta EH Bildu berriz zezen plaza barruan nahi ditu. Herritaren segurtasunerako sailak egin du proposamenetako bat, hau da estafeta kaleko ostalari batzun eskaerari erantzunez, zezen plazaren inguruan 5 karpa jartzea aurreikusten du. Bigarren ekimena erran bezala EH Bilduren udal taldea proposatzen du Gabonetako azokan, gertatzen den bezala plaza terrazak hartzen dituen gune gisa erabiltzea planteatzen du. Bilduk miserikordia etxearekin akordio batera iristea proposatu du, beti ere pandemiaren denbora eremuaren barruan. Aldezarreko edo inguruko ostalaritzarako terraza jartzeko aukerarik ez badute. Arrotu LGTBI zentroaren aurrekontuaren 135,2 murrizketa egin dute Navarrasuma eta PSNek. LGTBI eta Transbollobi Marika kolektiboek salatu zuten aurrekontu akordioa sinatu zutenean. Akordioaren baitan eskuinak bilatzen zuen aniztasunaren kontrako murrizketa eginen zuela gobernuak. PSNek erran zuen konponduko zuela, baina ez du halakorik egin. Iruñeko udalak duela gutxi atera du lizitaziora LGTBI kolektibori arreta emateko udaleko zerbitzua. Navarrasumak eta PSNek gobernuko kidek iragarri dutenaren aurka baldintza agiriak 135,2 murrizketa aurreikusten du. Antes de terminar, también queríamos hacer un llamamiento para apoyar y reivindicar al colectivo trans, a todas nuestras compañeras trans que están en huelga de hambre, 100 en todo el Estado, 3 en Navarra, para que la ley trans llegue al Parlamento y se apruebe. Iruñeko udalak berriz ere udaberrian abiatuko du natura sentitzea programa. Haur eta lehen hezkuntzako ikasleendako ingurumen hezkuntza bultzatzen duena ikastetxetatik gertu dauden parke eta lorategietan. Ikasturteko azken 3 hileko honetan ingurumen hezkuntzako udal lantaldeak 55 lantegi eskaintzen ditu. Xedea da naturarekiko lotura sendotzea eta hiriko berdegunei balio ematea. Horrela ikasleen ongizate fisikoa, psikologikoa eta soziala erraisteko. Dinamiken eta jolasen bidez parte hartzen dutenek bere auzoko parkearen bizitzan murgilduko dira, nolakoa den ohartuko dira, nor bizi denan eta zeinen ongi pasa eta zenbat ikas dezaketen bertan. Ekimena Go Green Iruña proiektuaren barruan kokatzen da, zeinak barne hartzen bai ditu hirian garatzen ari diren edo garatuko diren klima aldaketaren kontrako ekimen guztiak eta datozen urteetako jarduketa hildoak zehaztuko bai ditu. Jarduerak asteazkenetik ostiralera eginen dira apirilaren 12tik ekainaren 12ra goizez 9 ordu batetara. Lekua zehaztuko da erreserba egiten duen ikastetxetik gertuen dagoen berdegunea kontuan hartuta. Hezkuntza etapa bakoitzarentzat jarduera mota bat diseinatu da eta ikastetxetatik gertu dagoen berdegune batean garatuko da. Haur hezkuntzarako gura lorategiaz jabetzen proposatzen da. Eta lehen hezkuntzarako aldiz 2 proposamen diseinatu dira, lehenbiziko eta 3. mailako ikasleentzat. Lorategi bat baso gazte bat alda, eta 4. eta 6. mailakoentzat eskolatik gertu. Gidatutako jarduera bakoitzak aldez aurretiko jarduera bat eta ondorengo bat dauka, eta biak ikasgelan eginen dira. Guztiak bere hezkuntza etapari egokituri daude, eta behar beste neurri hartu behar dira osasun egoera bakoitzean segurtasuna bermatzeko. Taldeak gehienez 25 lagun izanen dituzte.